Kaixo, ongi etorriak bazen behin saiora. Zuen eskakizunak heldu egin dira eta gaur lehenengoa daukagu. Aizue, jakin nahi duzue nor izango den gaur eskatu duen lehenengo pertsona? Ba, oso adi, ia nor agertzen den gure pantailan. Ni zarnaz 9 urte dekotez 4. mailan hau eta jende hau. Bueno, ni nahi dutxueten esan, badan posible irakurtzie, kontati, Grufaloaren alaba. Nitzat ipuin superpolitz bada, txikitzutan pirat erakustezku jen eta asko ikasten honegaz. Bueno, ez potxuk bai ikastie. Bueno, agur. Muai. Izar, ze eskakizun ederra egin duzun, Grufaloaren alaba. Eta gure liburuak esaten digu badaukala zure ipuina. Entzun nahi duzu? Ba, ara nora eramango gaituen? Beno, baina nora ekarri gaitu gure liburuak? Ba, Izarrek Grufaloaren alabaren ipuina eskatu du eta liburuak ona ekarri gaitu. Grufaloaren kobazulora. Zergaitik? Ze ipuin hau Grufaloaren alaba kobazuloan hasten da. Kobazuloan zeuden Grufaloa eta bere alaba. Eta alabak galdetu zion. Grufalo, nolakoa da? Sagu erraldoi beldurgarria? Ai! Esan zion, mesedez, inolaz ere ez zaitez joan sagu erraldoi beldurgarriaren bila, Ez, baina kontaidazu, nolakoa da? Ba, sagu erraldoi eta beldurgarria olakoa da. Bibote erraldoiak ditu. Begi handi gorriak. Eta bere izatza luzea. Gainean eramaten du harri bat izango balitz bezala. Intxaur erraldoia. Benetan, olakoa da. Bai, baina zin egin behar didazu, ez zarela bere bila joango. Eta ikusten badozu, azkar joango zarela. Bai, holan, zin egiten dizut. Hori esan da, Grufaloa lokartu egin zen. Eta Grufaloaren alaba nahiko aspertuta zegoen. Zer egingo dudan eta isilean eta gutxinaka kobazulotik irten zen. Elurra zegoen mara, baina elurren gainetik Grufaloaren alabak ikusi zuen urratz batzuk. Zinulako urratz arraroak esan zuen. Jarraituko ditut. Urratz horiek ziren holan. Alde batera eta bestera. Jarraitu egin zituen eta bi harrien tarte batera eraman zuen. Han eskua sartu eta topatu zuen bustan erraldoi. Luze bat. Ai! Bustan hau? Sagu erraldoi eta beldurgarriaren bustana da. Ziur. Baina hori esan bezain pronto, zulotik zuge bat irten zan. Baina zu? Ez zara sagu erraldoi beldurgarria? Ez! Ni
Zuzena naiz. Sugea, eta ikusi aldozu sagu erraldoi beldurgarria? Bai, sagu erraldoi beldurgarria errekan dago Grufaloaren esne gaina jaten. Grufaloaren alaba jarraitu zuen aurrera. Sagu erraldoi eta beldurgarria bilatzen. Eta bapatean basotik zegoela ilun eta elurra jarraitzen zuela. Bi begi ikusi zituen. Erraldoiak handiak zabalik eta gorriak. Ai ama! Hoiek izango dira sagu erraldoi eta beldurgarriaren begiak, ziur. Bapatean, tup. Ontza zuhaitzatik bajatu zen. Oi, zer egiten duzuzuk hemen? Ai ama, pentsatzen nuen, zu izan behar zinela sagu erraldoi eta beldurgarria, baina zu ez zara, ezta? Ez! Ni ontza naiz, basoan dana ikusten duena nire begi handiekin. Baina saguaren bila baldin bazabiz, bera dago besteko bazuloan Grufaloaren tea hartzen. Glups, eta aurrera jarraitu zuen. Handi gutxira, elurraren gainean beste urratza batzuk ikusi zituen. Hauek bai saguarenak izango dira eta urratzen atzetik jarraitu zuen. Urratzen atzetik jarraituta, ara heldu zen. Zuhaitz handi batera, zuhaitzak erdian zulo bat zuena. Eta hantze ikusi zuen zuhaitzaren barruan bibote batzuk, erraldoiak. Biboteak hartu eta... Bigoteen atzetik nor etorri zen. Aizu, baina zu ez zara sagu erraldoi beldurgarria. Ez, ni ez naiz sagu erraldoi eta beldurgarria. Ni azeria naiz, kontuz nirekin. Oi, azeria? Azeria, ikusi duzu sagu erraldoi eta beldurgarria? Bai, hemendik oso gertu bizi da. Eta ara joan zen Grufaloaren alaba. Bapatean, hantxe ondoan topatu zuen sagu txiki. Gozo. Sagua! Ze gozoa sagua, itxain! Esan zuen saguak. Zer? Begira, jan al nauzu, baina hori baino lehen, utzi behar nauzu nire lagun bateri deitzen. Eta ezer esan barik, joan egin zen. Aizue, sagua zuhaitz gainera igo zen. Eta hantxe gelditu zen, ia ilargia noiz atera behar zen arte. Ilargia irten zenean, sagua ilargiaren aurrean jarri zen. Bere biboteak erraldoiak zirela ematen zuen. Bere begiak erraldoiak eta gorriak. Eta bustana bebai, ilargiaren eraginez. Zuhaitzan igota, sagu txikia ematen zuen erraldoia zela. Belarriak erraldoiak. Biboteak erraldoiak, bustana erraldoia, eta bere atzean hartuta, intzaur
erraldoia. Bean, Grufaloaren alaba zegoen. Eta bapatean lurrean ikusi zuen sagu txikiaren irudi erraldoia. Ai ama, hau bada, sagu erraldoi, eta... beldurgarria! Hori ikusita, alde egin zuen, eta sagua janbarik joan egin zen, noraino, bere kobazuloraino. Antze kobazuloan, Grufaloa lotan zegoen ondino. Bere alaba, pozik zitzaion ezer gertatu, amatxoren besapearen azpian sartu, eta bera bebai, loak hartu zuen. Aizue, gustatu zaizue ipuina? Badakizue, oraingo honetan, Izarrek bidali digu bere eskaera, baina zuk bebai, nahi duzun ipuina eskatu dezakezu, Nola? Bazen behin saiora idazten, edo WhatsAppez bidali zure ipuina, eta badakizu gure liburu magikoan. Hor daude ipuin guztiak, eta zuretzako kontatuko dugu. Mila esker bazen behin saiora etortzearren, Hurrengora arte! Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.